San Adrian Lizarrateko bako aztarnategian, historian atzera egingo dute uda hontan berriz ere, eta uztailaren 16tik 28ra bitartean, indusketa lanak egingo dituzte Arantzadi Zientzia Elkarteak gidatuta. Jesus Tapia, arkeologoak, San Adriango kobazuloan egindako aurkikuntzen berri eman zuen, toki berean egin behar zuten historia horreko bultzagailu eta arkutiroko txapelketa abiatu aurretik. Orain arte aurkitu ditugun okupazioak, okupazio izarrenak, duela 14.000 artekoak dira, eta zuzen aurkitu dugu geruza bat, kapa estratigrafiko bat, 40 zentimetroko potentzia daukana, eta arrasto ugari dituena. Orduan, hoi ez dugu golpe batien eskabatzen, baizik eta xalaka poliki induzten dugu, eta urten ingo dugu beste kapa bat eskabatzea. Aurkitzen duguna da gehien bat harri industria deitzen duguna, edala berez suarri zeindako tresna txikiak, gezi eta askon puntak, eta gero marruskak eta larruak garbitzeko harrizko tresnak. Gai historikoa partutzita, zer ni ez naiz espezialista tema horretan, hau da pasabide natural bat garrantzen dikua, alde batetik ixuralde bat eta bestia lotzen dituena, Kantabrikoa eta Mediterraneoa, gainera zerran sartzeko bideik errexena da, eta natural aldetikan eta esplotatu daitezken balibideen aldetikan oso toki interesgarria da, zerra, bailara eta guztia, eta berez, kobazuloak berak pasabidea uste dizu, eta gainera babes ona emate dizu, eta historia aurrean ezagutzen ditugun tokin artean egokinetako bat izango litzateke. Egia da, altura handia daukala, eta azken glaziaziloko bukaeran indian okupazioak ezin dira permanente gelditu hemen. Modu permanente batian gelditu, zen hotza handia ingozun gara hortan, eta gainera korrente bizila pasatzen da hemendik. Baina bai ematen duenez, guain arte ikusi dugunez, baliteke hau esatia eizaleku temporal bat. Urte askotan, maiztasun nahikoekin, gozian hemen okupazio espezializatuta, hauntzak eta alako animalek harrapatzeko. Ez da berez kanpamento bat, baizik eta urte askotan eta egonaldi askotan egin dian kanpada txikiak ezako helburuakin. Hasi ginen 2008 urtet, eta lan desberdinak, lan desente inda hemen, ez da bakarrik eskabazioa indusketa, baizik eta zaharberritze lan batzuk ere izan dira, eta miaketa ugari egin dira. Indusketa ez da bakarrik zulo bat egitea, ahondigua o txikigua, baizik eta kontrolatu nahi izan dugu, zenolako sekuentzia estratigrafikoa okupazioak kobazulu osoan nola jarraitzen dian, nola segidan montatze dian bata bestien gainean, eta hortarako zundaketa ugari izan ditugu. Horien artean zein izan den aurkikuntzaik bereziena, netzako prehistorian nahitu ban izenez, noski izango dizut prehistorikoak diala. Baina, brontzearoko okupazio oso potente bat aurkitu genuen, Gipuzkoa zuan ezagutzen den gutxinetakoa, material pilo batekin eta oso kalidad handiko informazioakin. Makroarrasto vegetalen aldetikan, fauna ezurren aldetikan, zeramikak eta bestelako tresneriak desente aurkitu genituen, eta itxura eta kalidade honeko materialatea genuen. Hoi baino zarraguak, guaina industen egian okupazioak, paleolito garaikoak, azken glaziazioko okupazioak, hoik ere ez dira oso ezagunak, hau da, eizan espezializatutako kanpaleku bat, badia beste adibide batzuk Gipuzkoan, baino altura hontan ez, adibidez, eta gero ardiaruan eta aromodernoan gelditu dian arrastuak oso importanteak dira, galtzera bera, gotorlekua, aurkitutako materialak, burnizkoak, zeramikoak eta gainerakoak, noski. Lanek 2 asteko iraupena izango dute, eta Alfredo Moraza indusketako zuzendariak larunbatetako saioak baliatuko ditu, irekiak izango diren 2 hitzaldi eskaintzeko.